aurten 14. edizioa da. Bueno, 14. edizioak esate honekin, egia da, normala da, ikusten dela nola egonkortzen ari dan jaialdia, ze nolako ibilbidea hartu du eta hartzen ari da. Gainera, esan behar da beti, hemengo musikariak badaude asko, eta hemen ere parte hartzen dute, baina baita kanpotikan ere, ez da, kasu honetan, aurten hemengotikan, Zumaitikan datoz musikariak, baina baita kanpotikan Madrildik, Andaluziatikan, Estatu Batuetatik, Ingalaterratikan ere bai, Bartzelonatik, honek ematen digu, ze nolako ibilbidea izan du, izaten ari da, eta espero dugu ere izatea. Tolosan Blues, Tolosako txoko ezberdinetara eramaten dugu, txoko batzuk ez diain txokoak, baizik eta plaza berrian, adibidez, Euskal Herri plazan, baina bestela, beste txoko batzutan kokatzen dugu ekitaldia, eta honek ere izugarrizko giro ona sortzen du herri mailan. Aurten leku askotatik datozkigu musikariak, era berean aipatu du hainbat lekutan ospatzen dela jaialdia, 2 eszenatoki nagusi ditugu, azken urtetan errepikatzen ari dianak, Euskal Herria plaza eta plaza berria, eta errepaso txikia emango diogu aurtengo programazio hori, eta zuk aipatu duzun bezala bertako taldea badugu, Serious Business, eta talde honek emango dio hasiera jaialdiari Doktoraren plazan. Eta txoko talde batekin hasita, gero hurrengo eguna, ostiralen, Kataluniatik datore oso hiruko interesgarria, Tofon Martínez, gitarra jotzailea, Saudelekoa bera, hauek ere larunbat eguaren errepikatuko dute Karelan, eta larunbat atxaldeko 7:00 Madrildik, klasiko bat estatu mailan Edu Bithans, honek badamazki 25 urte baino gehiago blues musikaren barruan, blues musikak dituen gehien bat klasikoak eskainiko dizigute, bai larunbatean zikinen, bai igande guardin Solanan, hor aldaketa txiki bate egon da. Eta gero larunbat gauean, lehenik eta behin, Andaluziatik, Sevillatik hain zuzen ere, Q and the Moonstones, eta igandean bukatuko dugu, eguardian berriz Edu Bithans, eta amaitzeko txurrerian jaialdi amaiera, festa amaiera gisa, propio ekarritako Q and the Moonstones, Paul San Martin piano jotzaile Donostiarrarekin. Orduan, ikusten dugunez, oso programazio bariatua da, badago blues klasikoa, badago blues funky eta soul-ikutukin, eta erabat finkatuta Euskal Herriko blues panoramaren barruan,